Bueno, hauxe da zuentzako nire galdera. Sorkuntza, emakumea eta plaza, hiru zutabe horiek lotzea eta garatzea ez da lan erreza. Badakigu ze gogorra den. Emakumeak sortzeko tartea hartzea eta gainera sormena plazan jartzeak edo sortzen plazan jartzeak barne indar eta adore handia eskatzen du. Eremu arrotza eta ukatua izan zaiolako eta zaiolako oraindik ere. Lehenengo galdera, bikoitza da. Eta hauxe da, kontatu dezakezue pasarte edo adibideren baten bitartez zegoi gertatua edo plazan sortzen aritzagatik jaso izan duzuen zigor edo desautorizazioren bat? Eta kontrakoa. Horrek berak, sortzeak, plaza hartzeak, zeuen baitan eragin dizuen ahalduntzearen adibiderik emateko bai? Eta bigarren galdera. Ze garrantzi du ahalduntze bide hori, sortze bide hori, taldean eta kolektiboki egiteak? Mi esker. Hortze Lorea Agirreren ekarpena plaza publikoan emakume sortzaileek bizi duten zapalkuntza eta alduntze adibide bana batetik eta bestetik alduntze hori kolektiboki egiteak zelako garrantzia duen. Labur porque bestelako eta gero orain berrian idatzi berri dut artikulu bat, hori emakume ba musikarien bazkariaren arira, eta han entzun nituen batzuk, ez? Eta ia jaso dudan zigor edo desautorizazio bat inoiz, ez? Kontzertuetan edo bakarlari moduan ari naiz. Taldean jotzen nuenean ez nuen inoiz jasan, inolako bazterketarik, inoiz ez, eta hori esan behar da. Alrebez, oza, goraipatzen zuten horregotearena eta emakume izateagatik. Eta gero, bakarlari moduan ez dut zigorrik jaso, ez dara, asko lagundu diate, bai prentsak, bai musikariek eta ingurukoek. Eta desautorizaziorik ere ez dut pairatu, baino bai kostatzen zaidala asko, agertzen naizenean bakarrik, nire burua kostionatzen dudala, ez? Joaten naizenean horra, zergaitik pentsatu behar dut, jendea dagoela pentsatzen bakarrik noala, azteko. Osa, denek aintzat hartzen dute gizon bakarlaria bakarrik doala nonbaitera, eta hor jotzen du, azten da, heltzen da, hitz egiten du, eskatzen du, eta zergatik neu planteatu behar dio da neburu, aber, nola eskatuko dut hau, ergela ez zuritzeko, oza, zerbait ez dut gustoko, aber, bilatu behar dut modu bat, zerbait eskatzeko gaizki ez geratzeko, edo ez dakidala, ez, teknikoki ez duala kontrolatzen ez adierazteko. Zergaitik nator bakarrik, askotan galdetu didate, nahi dudalako, ez, kotxe hartu dut eta torri naiz bakarrik, ez, eta kiston askatasuna ematen dit, horre gainera, kiston terapia egiten dut bakarri noanean, kontzertu bat ematera, ordu eta pikuko bidaia egin behar duanean. Eta gizon bati buruz ez dut uste planteatuko diotenik hori euren buruei, ez? Gizona heldu da bakarrik eta inork ez du galdetzen, edo ama naiz, bai? Eta aurrak norekin utziko zituen, aitarekin, edo familiarekin, edo lagunarekin, edo guzti hori neure barruan dago, zerbaiten gatik dago neure barruan, ez? Ez dut esaten jendeak epaitzen nahi nahuenik, ez? Amatxarra zara, utzi dituzuako, edo alrebez, laudoriatu, ez? Jo, haupa zu, ez? Hemen zaude, ausarta, eta ari zara, ez? Hemen gitarra elektrikoarekin ari zara, eta kontrolatzen duzu, eta baina desautorizazietzen naiz nahi neu, batzutan, ez? Pentsatzen dute, haber, zergaitik, ez? Zaketu lertu den, ez? Neure buruari galdetzen diot askotan, hori. Eta bestetik ahalduntze mailan erabat ahalduntzen hau egiteak. Eta oso zoriontsua naiz horrekin. Osa, betetzen hauen gauza bada, emakume bezala sortzeak ahalduntzen hau.
ez da gindola azaldu, baino horrela da, arro sentiarazten nau. Eta ez da ditu, eta hogei urte da amatzat, eta lehenengo amabostean, amabost urte horietan, ez zegoen beste emakume gitar jolerik nire inguruan. Baten bat zegoen hortik, baino ez nire inguruan. Orduan horrek, emakume izateak ahaldu egin nau pertsona bezala, nire izakera aldatu du ere, oso lotxatia nintzen, oso. Eta gaur egun ere, bakarlari moduan aitzeak ahaldundu egin nau. Amatasunak ahaldundu nauen bezala, edo irakasle izateak ahaldundu nauen bezala, azken finean, ez? Da, publikoarekin edo aurrean duzunarekin elkar emate, arremate bat, ez? Edo, hartu eman bat. Eta bestetik kolektiboki egiteak nipizatzen dudala oraintxe betan esan duena ereduak sortzen ari garela. Kolektiboki egin dezakezugun onena, ahalduntze hori, da zabaltzea eta ereduak sortu, beste entzat. Bueno, nire kasuan plazaren galdera pixkat kakotxen artean kokatzen dut ze esan bezala nire plazarik ohikoena da irakasle moduan. Benetan nire gorputza beste batzuen aurrean aurkezten denean, ez? Bestela nire plazaratzeko modua beti da distantzia batetik. Gehiago hurbiltzen da idazlearen esperientziara, baina gainera guk ez dugu egilearen gorpuzte hori egin behar. Gu ez gaituzte elkarrizketatzen, nik berrian idazten dut, baina ez naute inoiz elkarrizketatu galdetzen ea zergatik idazten duan berrian, edo nire kritikari lana nola egiten dudan. Orduan, hor beti distantzia oso handia dago, eta gero nirratian ibiltzen naiz ere Amarauna saioan, eta hor ere distantzia dago, zukitzi egiten dezut azakizun orken zuten zaituen. Orduan, kostatzen zait pixkat plazarena, ez baldin bada irakasle ikuspegitik eta hori jalen aipatu dut. Bai esango, orduan, hor ez naute, ez dut inoiz sentitu autoritateak kendu didatenik, ba, ez nagoelako presente hori egiten baldin badute, esan nire gauzak irakurtzekerakoan, eta ez du inork inoiz ezer publikatu esan ez, ba, zelako txorakeriak esaten ditudan, edo, bueno, ez dut alako esperientziarik izan, ez? Aldiz, alduntzearena, edo behintzat postasunarena, bai izan ditut, ba, noizan behin aurkitu dudalako jendea esan didan, ai, bai, zure kritikak irakurtzea ditut eta asko gustatzen zaizkit. Gogoan dut, bueno, liburu, gero uste zuzketatuko dela, orduan esango dut, proiektu hori egin nuenean, Arkaitzkan hori idatzi nion, eta hau geratuko da berriz ere gizon batek zorientzen zaituela eta posten zaituela eta bar, baina, bueno, baina niretzako izan zen, lehenengo aldia gertatu zitzaidana, hau, izan zen, bueno, Arkaitzkan hori idatzi nion, ea nahi zuen proiektu honetan parte hartu, nik bere liburuak irakurriak nitun. Baina zuen ezagutzen. Eta orduan iatzen nion torre bat, proiektua daukat, gustatzen zaizu, gustatuko litzaizu parte hartzea. Ez nahuzu ezagutuko, baina proiektua egiten egin, ez da santzian. Nola txaitut, ba ezagutuko, zenbat ikasi dudan nik zure kritikekin. Izan zen lehenengo pertsona santzidan, nire guraso ez aparte, orduan. Izan zen alako momentu bat, kristo ilusia egitzean, ez? Baina gero hori, gertatu izan zait, basko baloratzen dudan jendearekin ez den Arkaitzkan, ba, esan, nire herriko jendearekin, ba, fakultatean lan egiten duen idazkariarekin, ezagutzen ez nuen jendearekin, eta, bueno, ba, izugarrizko alduntzea eta konfidantza ematen dizu zuregan. Eta nik uste dut oso importantea dela sentimendu hori ziurtasuna ematen dizu nik uste dut emakume izateak berriz ere ez biologikoki baizik eta sozialki egite dizuna da zure buru askoz gehiago jartzen duzula zalantzan. Nik nire inguruan ditudan gizonak batzutan aluzinatzen dut zela eragitasunarekin esatituzte inolak, bueno, barbaridade batzuk eta esatez ni hori esan da, egongo nintzak etxean burua jaten bost egun pentsatzen zer esan dut, gaizki hartu du, eta bai, ekain lasai, ez? Eta uste dut horretarako ba, besteen errekonezimendu izateak asko laguntzen duela eta nik behintzat asko eskertu dut. Baina bai aipatu nahi dudala zerbait taldean lan egitearen inguruan niretzako izan da oso importantea. Zen nire lana normalean oso lan bakartia izan da. Ikerlariaren lana orokorrean lan, ba, tesi bat egiten norbaitek hemen tesi bat egin baldin badu. Da, bizitzan egin dezakezun gauzarik deprimenteena. Behintzat, hasieran ez, baina gero bai, zu bakar egiten dezu lan, oso gogorra da, nahiko bakartia den lana da. Eta kritika idazte ere baina nahiko lan bakartia da. Bueno, nire lan guztiak orain arte oso modu bakartean planteatu dira eta oso modu bakartean egin ditut.
batzuk asko apreziatzen ditut, gustatzen zait bakarrik lan egitea hainbat gauzetan. Baina egia da, azkeneko urteetan, ba, aukera izan dudala, bai lankideten lan aipatua izan den Anderrekin, adibidez, ba, proiektu berrietan sartzeko, gero Iratxe Retolaz, Maia Serranorekin proiektu politpare bat egiten ari gara, hainbat ikastaro antolatzen, eta Garazian Sarekin ari naiz azkeneko erakusketak egiten. Nire lehenengo erakusketak izan ziren beti bakarkakoak, eta orain azkeneko guztiak Garazirekin batera egiten ari naiz. Eta biok sentitzen dugu izugarrizko laguntza dela beste norbaitekin lan egitea. Eta ez modu praktikoan, ze modu praktikoan ere bada, ez? Momentu batean zuk ezin dezula, ba, jakitea beste norbaitek egin dezakela. Baina da gehiago, iritziak kontrastatu alizatea, ideiak aldatzea, zenbat ikasten duzun, ez? Eta zenbat gauza jartzen dituzun zalantzan, zenbat galdera egiten dizkiozuten elkar, eta zenbat erantzun topatzen dituzuen batzutan, eztabaidak, baina eztabaida zein aberasgarriak, ez? Eta uste dut, momentu honetan, mugimendu feministak bultzatutako gauza oso importantea dela, behintzen dira arloan, dela gero eta gehiago jotzen dugula elkarrekin lan egiteari. Eta, bueno, niretzako izugarri aldaketa, erabateko aldaketa izan da, bakarrik lan egitetik, aukera izatera beste batzuekin partekatzera, iruditzen zait, askoz ere aberasgarriagoa dela, maila guztietan. Eta horretan, inkluso esango nuke, ikusten dudala, nire lankide gizonezkoek jarraitze dutela oso era bakartian lan egiten, eta uste dut aukera oso nagaltzen ari direla. Ze lankidetza niretzako azkeneko bost urtetan izan da benetan bizitza aldaketa bat. Eta asko-asko indartzen nau, eta asko aberasten nau. Kotxean ona bidean etorri naiz Irene Arraratxek feministaldian emantzun hitzaldi bat entzuten. YouTubeen dago eta gomendatzen dizuet danoi. Ta hitzaldia amaitzen da esaldi honekin. Pazientzia basa batek ekarri gaitu onaino. Eta esango nuke holako zerbait dala, ez? Zuk birkita aipatu duzu autoepaiketa edo askotan ez zalantzan jartzeana, eta ni konbentzituta nago hori ez dala existitzen. Hau da, induzitua dela. Osa, paitzen degula gure burua edo autogorrotoa daukaguna euskaldun bezala edo beltzek sentitu dezaketen autogorrotoa edo emakume bezala sentitu ditzakegun zalantza edo desautorizazioak egiten dizkieguna gure buruari, ez da egia. Osa, inguruak erakutsi digu hori egiten etengabe desautorizatzen gaituzte modu oso sutilean. Nei itezait bastante gogorra eta horregatik eskertzen die eta inbeste ausardia 15 testi gantza emaile hoiei, ze oso gogorra da hitz egitea jasan dezun violentziaz. Eta da behin eta berriro. Eta askotan aipatzen denean adibidez bortxaketetan, ez? Bat ukitzen badute denok ukitzen gaituzte, gelditu daiteke oso polita, baina eske emakume guztiok izan gera erasotuak. Tanok. Ez danok modu berean, baina nik uste dut irakurtzen dituzunean besteen testigantzak oihartzun egiten dizutela, ze, bueno, ez dakit, ez, nik lehen aipatu dut, garai hartan nire editore guztiak edo kazetariak, osa, gizonezkoak ziala, bertso eskoletako irakasle asko izan dira gizonak, gizon horiek zeukaten autoritatea, gizon horiek kontrolatzen zituzten adibidez bertso plazak, eta beraien eskutik joan behar zinan, gonbidatzen zituzten, ba, etorri nerekin eskola ontara, edo guazen saio batera ez dakin nora, berak ematen zizkizun plazak. Orduan ondo konpondu behar zenun. Neri behin baino gehiagotan pasazitzaidan, gaztetxotan, autoritate duen gizon horrek, nik nahita edo nik nahi gabe, sexu joko bat naztea hor, ez? Izan ziteken nik ametituta edo nik nahi ez eta jazarpen bat bizi izan dut baita ere, ez? Nahi izan dako kasuan ere nik etetea erabaki nunean segertatu zan zigorra ondoren. Orain eta rollitoa daukagun bitartean emango dizut, baina sexurik ez badago ez dizut emango. Eta aleginduko naiz zu isilarazten eta zu estaltzen. Ez naiz bakarra, gertatu zaiona. Gertatzen da, jende askori gertatzen ari zaio orain, momentu hontan. Agertzen dira gizonezko entrenatzaileak, gizonezko aitatxoak, ez, erakusten dizutenak nolakoa dan mundua, eta beraien hizkuntzan jardun behar dezunak. Gizonezko gehienekin ez zaigu horrelakori gertatzen, ez gehienekin lagunak dira eta bar. Baina aurrekoan eskain dela gutxi nire bikotekidearekin hitz egin desaten nion eske kontua da horrela jokatzen duen gizonezko bat normal ibili daitekeela munduan. Ez da ezer gertatzen. Osea, ez da ikusten. Jokabide hoiek, autoritatezko jokabide hoiek normalak dira. Ez dira ikusten sarritan, ez?
Orduan ez dakit, apuntatu ditut bizi izandako batzuk, adibidez, amatasunarekin lotuta, akordatzen naiz, oso autoridade handiko bertsolari oso ezagun batek, ez, nola esaten zidan publiko osoaren aurrean bertsoa fari batean, ni nengonean bi urte pasanitu ni alorik egin gabe eta nik ez nion utzi bertxotan egiteari, osea, ez dakit nola egin nun. Gaur egun ez dakit nola egin nun, erabakia izan zen jarraitu egingo dut. Eta atal nun bezala, izugarrizko begizuloekin eta gaixotzera iritsi arte jarraitu. Eta esaten ziola publiko guztiare, bueno, ume bat eukitzearen gauza izailena, galtzerdia jaztea da. Eta zubitartean ez, ba, bizirauten hor, edo esaten dizute, jo, ba, ez, orain da momenturik onena txapelketarako, porque gaizki irteratzen bazaizu hor daukazu umea. Olako komentarioak egunero, nun utzi dituzu umeak, zeinekin daude egunero, nere bikotekidea musikaria da, ez diote inoiz galdetu. Berdin, nere bikotekidea musikaria da, eta gau ez lan egiten du. Jode, ez ea liatuko horrekin? Jo, kamerinora etorri zaizu, oza, gizonezkoei, ez, zenbat aldiz, ba, aukera euki eta emakumezkoekin sexurik ez eukitzea, gizonezko musikari batzera, arrakasta daukazu. Tontua zera, ez badezu egiten. Guri, ez digute, oza, inork ez zaitu hortara bultzatzen, zuri gizarteak esaten dizuna da, segi azkar etxera, euskazu senarra, eta biume, zai, favorez, segi, korrika eta atera titia eskaileretan, ez? Ez zai dagongo da, negarrez, ez? Umea, aurten gertatu zai dana, esan edo batzuk ematen dudala lehen gomendekoa, baina, bueno, aurten, deitu diate, nire herriko, Elgoibarko, egiten da baserritarren egun bat, bertso saio bat, eta bertso saio hortan, tradizionalki azken 40 urtetan kantatu dute beti mainukortak, ziardak eta meabek. Mainukorta desente ibili izan da, ezagutu duzu ez, ziarda, ere ba, meabe da Elgoibarko bertsolari bat urtean bi saio egiten dituna. Nik dara matzat, 13 urte modu profesionalean kantatzen, sekula ez idaten deitu, ez, bertso saio horretan kantatzeko, ba horten, meabek deitu zidan, eta esan zidan, uxue, aurten jai batzordetik planteatu dute 60 bat emakumea izango dala, eta etorriko zinake emakume modura? Tanik esan nion, bai jakina, bazan ordua, baina ni, markatu, igual bordea da zuri esatea, baina zu zer zoaz, bertxolari modura eta ni emakume modura? Hau da, gizonek sekula, eske, kontua ez da, gizonek sekula ez dute pentsatzen, inun daudenik gizonak direlako. Izugarrizko zailtasunak dauzkate, sentitzeko genero bat daukatela, beraie dira normalak. Orduan guk beti galdetzen diogu, ez, gure buruari, zer dituko zidaten saiontatik? Ona naizelako edo neska naizelako? Zenbat gizon ezagutzen dituzu hori galdetzen dutenik? Ba, gizona izan beharra dago Euskal Herriko bertsozaio askotan, entrevista askotan, unibertsitateko gela askotan egoteko gizona izan beharra dago, rekizito bat da. Eta, baina ez dute sentitzen, parrandan goizeko zazpiretan, onaino espitez eta kristonak iten egoteko gizona izan beharra dago. Hartzeko, bakarrikuteko ez dakizelekutara kuestionatu gabe gizona izan beharra dago. Orduan, zergatik ez daude ikasle horiek danak plazan, zergatik desagertzen gera, violentoa dalako plaza publikoa. Dagolako sistema oso bat diseinatuta, gorputz jakin batzuk ez dinana gizontasun hegemoniko zuri Europar horretan sartzen egozteko zuzenean plazatik, eta daude mekanismoak hori horrela gertatu dadin. Bakarrikan ematen dula superbordea hauola esateak, baina eskeda sistema oso bat diseinatua egon behar duna egon dadin erdigunean, eta behin da berriz gertatzen dana, ze bertso munduan hau esaten hasi ginen aspaldi, eta goaz feminismoarekin matraka ematen ez dakizen badenbora, baina horkila ez da aldatzen. Artikulatuta gaude, emakume berriak badatoz, baina orain dela 20 urteko kopuru berberetan ari gera plazan. 120, ez da aldatu, egiten dugu elkar ordezkatu. Orduan, zate dute, bai, oza, oso interesantea, ja, baina eski inor ez da mugitzen, ez? Bueno, pixkat borde, eta bueno, alduntu. Ez que martxoaren 8 urbiltzen da, estresatzen gena, eta ja. Baina, aldun du, ba, etengabe. Osa, etengabe nire buruari, ba, imena ematen dio dan bakoitzean, ba, hori, ez? Gustatzen zaidana egiteko, nik sentitzen dut zugarrizko alduntzea dela. Osa, nik ere idazten detenean, nago nire munduan, eta horrez da inor sartzen. Inorrez, ni bakarrik da nire momentua. Edo bertxotara noanean, nire betzen dut, niretzako bertxotan egitea da, arna sartzeko modu bat. Kantariari naiz, osa da, edo zer gauza esaten esatezu kantari, eta hori da, la hostia, oza, ez, arnasa behar dezu, proiektatu behar dezu ahotsa, nire buruari behimena ematea, gero eta registro gehiago, ez, makarra izateko, bordea izateko, humorea egiteko, friboloa izateko, ez,
pentsatu gabe, pentsamentua egiteko, ez? Baser, orain dela 10 urte nik nire buruari nion sekula baimenik emango pentsamentua idazteko, ze esango nun nahikoa utzi dizuteia kantatzen dezula, ez? Osea, gauza, jo, bertsolari gehienek esaten dizute, joe, privilegiatua naiz hemen egoteagatik. Sentitzen dugu ez dagokigun terrenoan gaudela. Orduan gainera hasiko gera punta ateratzen gauzari, ez? Ta niretzako adibidez alduntzarik eta bat izan da Xabier Ramurizak esatea impresioak diala eta ez dula politikotik ezer liburuak eta esatea ba, ez dago ados. Eta behitu ze ondo. Hau da, gaur da eguna sentitzen naizena nor eztabaidatzeko Xabier Ramurizarekin. Eta hori nik nire buruari ez nion sekula baimen, osea, nintzen inoiz hor sentitu, zen Xabier Ramuriza izan data da nik miresten deten pertsona bat, bertsolari bat, eta bere esan eta idatzi asko asko gustatzen zaizkit, baina teoria feministan patinatu egiten dula iruditzen zait, nire impresioa da, ez? Adibidez.